Entzun behar dugu zezer? Entzun behar dugu ia zezer? Vale, joder, susto. Ay, señor. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Iritsi da ostirala, gaur galtza bakeroak, panazko jakak, minigonak eta bota altuak jantzi ditugu. Goloz tabako harretzen ari gara, konbat aldizkariko aleak ekarri ditu eta joan ba ezen musika entzuten ari gara. Izan ere, 1988ko maiatzaren 24 da. Parisen gaude, De Gaulle presidenteak hitzaldi oso txarra eman berri du, Ribetu gatera bidean goaz eta Parisko burtsiari su emateko prest gaude. Izan ere, egunak diraia da protesta piztu zela martxoaren 22an eskerreko taldeek zenbait poeta eta musikari ospetsuk eta 150 ikaslek Nanterreko Parisko Unibertsitatearen eraikin bat okupatu genuen. Les travestis vont se raser, les stripteaseuses sont habillées. Les traversins sont écrasés, les amoureux. Ikasle eta autoritateen arteko liskarren ondorioz, administrazioak kampusa ixtea erabaki zuen maiatzaren 2an. Beraz, manifestazio handi bat egin genuen hurrengo egunean, itxieraren eta unibertsitatetik zenbait ikasleren kanporaketaren aurka protesta egiteko. Ideologia ezkertiarreko bi ikasle elkarteok batzea erabaki genuen. Batetik UNEF, Union Nacional des Étudiants de France, eta bestetik Le Mouvement du 23 Marseko kideak. Azkenean, Nanterretik Sorbonera lekualdatu ginen, 100 ginen. Egoera geroz eta okerragoa zen, asteburuan protestetan implikatutako 8 ikasle, Daniel Cohn-Bendit barne, Parisen deklaratzera deitu zituzten. Eta aldi berean Sorbonako plazan geunden ikasleak bigilatzera etorri zen polizia. Egoera kontrolatu nahian, hitzaldietan era oldarkorrean esku hartzea erabaki zuen, etzen ideia ona izan. Egoera honen aurrean ikasleen batasun nazionalak ez ezik irakasleen sindikatuak ere grebarako deialdia egin zuen poliziaren atzera egitea. Atxilotutako ikasleen askapena eta Sorbona berriro irekitzea eskatuz. Fleurit, ça fait pendant des semaines de cœur qui se sourit, tout ça parce qu'ils s'aiment à Paris. Au printemps, sur les toits, les girouettes tournent et font les coquettes avec le premier vent qui passe indifférent, nonchalant, car le vent, quand il vient de... Poliziaren erasoaldiari erantzun nahian, liskarrak Pariseko Latina auzora zabaldu ziren. Bertan barrikadek eta manifestazioek etenik gabe jarraitu zuten. Tentsioa etengabe azten joan zen, ariketa matxinada hasi eta astebetera, txinpartak maiatzaren 13an ezinbestean Frantziako langileen artean su hartu zuen arte. Hori oso garrantzitsua izan zen ikasleen protesta izatetik langile mugimenduaren protesta izatera pasazelako. Eta hori ezin dugu ahaztu. Pariseko askapenaz geroztik, bigarren mundu gerra amaitzean nazia kanporatu zituztenetik alegia, antolatutako manifestaziorik jendetsuena izan zen. Ordu batetatik arratsaldeko 9:00 ia 1 milioi bat gazte Errepublika plazatik Denfer Rocheret plazaraino joan ginen. Ikasleek, langileek, irakasleek eta artistak ukabila altxata internazionala bestuz. Eta eskuetan kartel ugari, errepresioa, CRS-ak, De Gaulle, langileen eta ikasleen arteko elkartasuna, unibertsitatea, kaleko boterea, gazteria, desokupazioa. 20 ans ne peuvent pas connaître Montmartre en ce temps-là. Accrocher ces lilas jusque sous nos fenêtres, et si l'humble garni qui nous servait de nid ne payait pas de mine, c'est là qu'on s'est connus, moi qui criais famine et toi qui posais nu. La bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, nous ne mangions
Urrengo egunetan protestak areagotu egin ziren kultura iraultza unibertsitateetara eta goi mailako irakaskuntzako beste establezimendu batzuetara zabaltzen hasi zen. Ikasketa planei, araudiei, azterketei eta abarri buruz eztabaidatzen hasi ziren. Bigarren mailako ikastetxe batzuk itxita daude, beste batzuk ikasleek okupatuta. CGT-ren jarrera gorabera greba orokorra da Frantzia osoan. Boterea kalean, fabriketan eta eraikin okupatuetan dago. Maiatzaren 24 da. Bai, gaurko egunez, duela 56 urte, Parisko 78ko maiatza bere gorenera iritsi zen. Cuéntame otra vez ese cuento tan bonito de gendarmes y fascistas y estudiantes con flequillo y dulce guerrilla urbana en pantalones de campana y canciones de los Rolling y niñas en minifalda. Papá, cuéntame otra vez todo lo que os divertisteis estropeando la vejez. 1978ko maiatzean oso garrantzizkoak izan ziren leloak eta komunikazioa. Jean-Pierre Le Goff soziologoaren arabera paper garrantzitsua izan zuten mugimenduaren edapenean, bereziki bere provokazio, umore eta insolentzia zela eta. Ezagunak egin ziren, izan zaitez errealista, eskatu ezinezkoa bezalako esaldiak. Edo abolizion de la société de classe, klase gizartearen abolizioa. Ui, nik duke bat gora ipatu nahi nuen, eta hori ez dator bat klasearen abolizioarekin, Gaurko egunez zendu zen Duke Ellington, jazaren maixua, herriak maite duen duke bakarra. Edward Kennedy Ellington, 1889ko apirilaren 29an jaio zen Washington DC-n. Familia aberats batean, gurasoak piano jotzaileak ziren biak. Txikitatik gure protagonistak itxura dotorea eta ondo zaindua zuen, eta horregatik dukea ez izena jarri zioten. 7 urterekin Duke Ellington piano eskola jasotzen hasi zen, musika bere bizitzako eragile nagusi bihurtuz. 14 urterekin Frank Holidayren bilar arretoan sartu zen, eta 16 urterekin Soda Fountain Rag, Puddy Dug Rag pieza sortu zuen. Epa! Hogeiko hamarkadaren hasirarekin Duke Ellingtonek Washingtonen zuen egonkortasun musikal utzi eta New Yorkera joan zen, zehazki Harlem auzora, hiriko jazzaren benetako hazira. 1923an bere lehen kontratua lortu zuen Elmer Snowren The Washingtonians orkestarekin. Urtebete geroago Duke taldeko liderra zen. Kide kopurua 10 zabaldu zuen, eta taldeak laster lortu zuen soinu propioa Dukeen moldaketari esker. Ordura arte entzundako jazz estandarrean aitzik antzinik ez zuena. 1927an Ellington eta bere taldea Harlemgo Cotton Clubean jotzeko aukeratuak izan ziren. Horrek depresioaren etorrera jasatea ez ezik, aurrera egitea ere ahalbidetu zion. Banda zuzendari gehienek langileak murriztu behar zituzten garaian. Garai hartan konposatu zuen It Don't Mean Nothing. What good is melody? What good is music if it ain't possessing something sweet? Now it ain't the melody and it ain't the music. There's something else that makes this tune complete. Yes. Esango nuke horrela bai, gaurko gonbidatuak orkesteko preste gaudela, Angel Cuerdorekin festarik festariko gara. Marko Estedin Uribururekin gora herriak jaialdia zariko gara. Pasaidon Ibanen ospatuko dute maiatzako 30 eta ekainaren 15 bitartean, eta aurtengo gonbidatua Argentina izango da. Eta saskibaloia inklusiorako tresna bezala ikusiko dugu, Mikel Leonet Gipuzko asketeko material arduraduna, eta Maider Michelena gureak eko langilea. Eta oiana ez dago ez. Baina asteburuko 3 egunetarako plan bana proposatuko du gutako bakoitzak. Aizue, zer esango dizuet, ostirala dela, maiatzak 24 dituela, eta gu hemen gaudela prest, zuekin bigarren kafea behar bezala hartzeko. Ongietorriak izan zaitezte bigarren kafera. Naiz irratian zarete, egunon?
Zuekin entzule zareten oiek, goiuri laguntza behar dut, Aritz Alkubillat Amaio, egunon! Egunon! Bigarren abizen hori galdutan okan pixka bat, etorri zait. Zuekin entzuleok, goiuri ezei zarandi, egunon! Egunon. Goiuri pixka gorago. Goiuri ezei zarandi, egunon! Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 7:88 garrena du. Goizak 10 eta 16 minutu izango ditu 3 segundu barru. Maiatzak 24, gu hemen 3, zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan, ongi etorri guztioi. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Goizeko 10 eta 17 dagoeneko eta hemen txegara, gaurko saioa abiatzeko moduan, baina txatean dagoeneko utzi digute lehenengo Aritz. Ze pasada zaizu Aritz? Ze pasada? Ze pasada? Nunbait zure dantza, ez da oso finaritu. Dantza, beti esaten diate dantzarena. Eske ez didazu inoiz esplikatu dantzarena, inoiz ez dute ondo ikasi dantzarena. Ez diozue Aritzi koreografia erakutsi? Gauzat esan gizut Aritz, zu iritsi zinen hona eta ni negoen Puerto Rikon, eta inork ez du pulamentu egin. Ez barkatu baino, egunero egiten dugu. Saioak ikusgai daude, sareetan Aritzek nahiko balu, saioren bat jarri eta ikasiko luke. Hori egia da, baina Inigo esan behar dizut, zu hemen egonetzarenean, hemen bakoitzak egiten zuen, nahi zuen dantza, Hemen zuen ez da koreografiak. Ez baina erabaki genuelako, estilo librera pasan nahi genuela. Bale. Hemen, badakizu, katu ez dagoenean arratoiak dantzan ibiltzen direla, eta halaxe gertatu da. Hementxe Bea Surmendiren Otxemeak duela egun 2 edo 3 kaleratu du bere aurrerapen kantua edo bere single hau. Londonen bizi den Aramaio Arrak, tira, Bea Surmendi, Idoia Surmendiren aizpa dela ere, asko jakingo duzue, elkarrekin abesten ikusi ditugu behin baino gehiagotan, baina norberak bere bideak izan ditu eta Bea Surmendi kantu ikasketetan eta Londresen ibili da urtetan, antxe bere jaz 3koa, 4koa eta horrelakoak osatu izan ditu, baina badator Otxemeak kantu honekin, gaurko gure saio hau, zabaltzeko prest, hemendik diote, Aritz, behin baino gehiagotan esan dizute koreografiarena. Eta estilo librea da, eskusa. Vale, bueno, barkatu, eskusita salkubila daukago hemen. Egia da. Datorren egunerako zehosar improvisatuko dut, lasai. Improvisatu ez, gauza esan. Estilo libre baldima da. Baina gauza bat, improvisazioarekin mito asko erautsi egin behar dira. Vale. Improvisazio oso ondo dago, improvisazio dauzka oinarri batzuk. Claro. Beraz, nik uste, konbeni zaizuela, koreografia ikastea, eta gero koreografia hori lausotzea. Baina asiratik gola improvisatzea, hori Oiana Maritorenak egin dezake gure dantzaren erragina delako, baina errespetu guztiarekin Aritz nik ez zaitut ikusten nola improvisatzen. Bale, etxean praktikatuko dut. Bai, hori da. Eta improvisatuko ez duzuna da zure maite duta, espero dugu prestekarri duzula. Bai. Ados, bueno, zerbait prestatuta ekarri mutionek. Bai. Prestatu dakarri gaurko maite duta, eta iruditu zait egokia zela, gaur goizean Inigok bidalit argazki bat, tortillako pintxo bat hartzen naizela. Ara? Eta kriston gozea sartu zait, goizeko 8, ez dakiz ordu zela, eta esan du, benetan maite dudana nik, dira tortillako pintxoak. Benetan esaten dut, zenbat
tortilla pintxo jan alditut nik astean, ba igual, ostras, Ba, badira, behintzat bat eguneko igual, badira, Eta gero pentsatzen, ba, hasi naiz bueltak emoten, eta nola gustatzen zain ni tortilla, ba, modu guztitan gustatzen zain ni tortilla, hoi egia da. Eta galea batekin atorkizue, zuei, tortilla nola gustatzen zaizuen, pues edagor debate, bueno, kasi general orokor bat. Ez, erantzungo dizut honekin, niri tortilla gustatzen zait. Orokorrean, tortilla. Ez, tortilla behardan bezala. Eta nola da behardan bezala tortilla bat? Tipularekin. Hori galdetzea ere, mesedez. Tipularekin? Hortik aurrera ja sargaitezke xehetasunetan. Patatari egoste puntu bat ematea eta gero frigitzen bukatzea ondo, edo dena zartarian frigitzen egitea, freidoran egitea baleko otedan, konstituzioak onartu beharko luken edo beti zartarian behar luken egon. Hor ja xehetasunetan murgila gaitezke. Baina tipularekin. Bale, tipularekin. Eta oso egina, ez? Likido geratzen dena hor. Ni hor dena guza ez ezitere be. Bai, niri balin bada egin berria, dariola da honortan asko gustatzen zait. Baina tortiola lehortu xamarra bezperatik frigorifikoan dukazuna edo biegun frigorifikoan pasa dituna mazakote xamar hori ere kategorian. Bai. Hori erresak egun batean. Flipa, Maravilla. Bai. Ritan galdatzen dione buruari. Goiuri Zizarandia, tortilla nola jaten duzuzuk? Nik nola jaten dudan gogotxu. Gozetuta. Zoriontsu. Pozik, ilusionatuta. Bai, horrela. Esango nuke. Goizeko 10:22 zuen maite dutak hemen idatz ditzakezue, dagoeneko nekane atzelaik ere agurtu gaitu egun, ostiralon, eguzkia, baina zuk zer daukazu kejatzeko, nekane, nuni bilizara Marrakexen, duela biegunan ere eguzkitzu hongo zen? Keja gutxi hemen, pena gutxi ematen diguzu. Batzuk ibili gara Parisen, Euripean, blai egin da, azken egunetan. Goiuri, zein da zure maite duta? Ba, maite dut eza daukat gaur. Bai, ostirala da, eguzkia, baino maite dut eza ekarri dut. Bai, baino posible da, ez da, aldut. Bai. Posible izango da. Bai, nere maite dut eza da, nola esango dizuedan, zerbait ona gertatzen zaizunean eta ezin duzunean, zure buruak ez dizunean uzen gozatzen. Ez dakit beldur zarelako, bertigoa sentitzen duzulako, noizbait aurretik traumaren bat duzulako, edo zerbait geizki atera delako. Imaginatu, zu zarela pertsona bat, ez dakit, asko kostatu zaiona lana topatzea. Edo beti esperientzia txarra izan duzula, lantokietan eta kontratu txikiak izan dituzula, eta egiten dizute beste kontratu bat, eta postu beharrean, nola aurreko esperientzia guzti horiek pixua daukaten zure motxilan, ez dio zuzten zure buruari ospatzen, ze esaten duzu, hau ere bukatuko da, edo hemendik ere enpresa honek ere ateak itxiko ditu, edo botako naute, ze gazteena naiz, edo eta saboteatzen duzunean zure burua, eta hori gertatzen da lanarekin, edo gertatzen da musika talde bat duzunean, edo gertatzen da harremanekin baita ere, noizbait minduta atera balin bazara harreman batetik, agian harreman berri batean, naiz eta dena ondo doan, zure burua autosabotatzen duzu, eta esaten duzu, begira berez, ondo dagoa dena, eta antza denez feedbacka, eta dena ondo, baino ez diotu zen nire buruari pozik egoten, ze beldur hori daukat, ez? Sentsazio hori gertatu daitekeena bizitzako esparru askotan, hori, ez zait gustatzen. Hori da nire maite dut eza. 10:08 lo ditugun honetan, nik bizi egingo dut nire maite duta. Ze maite dut eza banuen, baina pixkat rollo iruitze zaita astea hemen kontatzen, Hagako auzitegiak Israelen genozideren inguruan hartutako erabakian aurrean estatu batuak nazke ematen ari dela, eta uste dute beste egun batera gutziko duela. Eta beraz kontatuko du zerbait dola pixkat ausazkoagoa edo azalekoagoa. Eta da gaur goizeko 6:20 erori naizela hoetik. Erori modu figura doan edo. Esnatu naiz. Eta ja, enun lo hartzen.
Eta pentsatu, hainbeste gauza dauzkazu egiteko, igual jarri martxan eta aprobetxatu guiza. Eta, gaur arratsaldean Donostiara joatea pentsatzen nuen, han gure Zurriolako naiz estudioan banituen traste batzu behar nituenak, eta baina esan dut, igual goizean goiz joan, eta ara joan naiz, egia esan, hartu gauzak, aritze Alkubia lankidearen zai egon naiz, patata tortilla pintxoa jaten, kafetxo hartzen, gronseko lagunekin, aspaldiatik ezagutzen ditudan hango lagunekin. Eta egia esan, goizean goiz arrankatu, Donostian ibili kafetxo hartu, euski pixkat ikusi, itxasua zeharka balin baderi ikusi, eta maite dut horrelakoetan pixkate. Hain goiz jeikitzea ez dut bat ere maite, batez ere aukeratu eztenean, baina gero behin jeikita pixkate goizaiko ordu hoiei etekin ateratze horri, atzen diotalako xarma, beraz, horixe da niri gaurko maite duta. Gauzak horrela, eta gure txatean ez baldin bada beste maite dutik, eta oraintxe bai ezatuko dugu, hemendik esan dute, Adamo Tabernas hauesen tortilla oso goxoa. Probatu beharko duzu, Aritz? Bai, probatuta. Probatuko duzu. Bai, oin itxita dago taberna hori, ireki dute beste lokal bat. Bakarrik tortillak emateko. Gure lankide batek alare idatzi dugu esateko, sukalderi askok esaten dutela tibularik gabea dela tortillarik onena. Zuei tipularekin gustatzen bat zizue, beste kontu bat omen da. Sukaldariek ez dakite zer? Ez dakite. Junior Romatit izan da? Ez, Irati Etxeberria izan da. Eta hementxe dago. Hementxe dago, erruduna, gure estudioan dago, barruraino sartu zaigu Troiako zaldia bezala. Sango nuke. Izue. Goizeko amar. Eman aurpegia, Irati. Goizeko 10:26 minutu, gaurko saioa abiatzeko moduan gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ezinukatu Gipuzkoa lurralde kirolaria dela. Arlo askotan goi mailako taldeak eta kirolariak ditu, besteak beste saskibaloian. Seguraski entzun duzue azkenaldian Gipuzkoa basketen inguruan, izan ere leboro mailatik azebera igotzeko playoff fasean daude. Azken egunetan jokalariak eta entrenatzailea lurraldeko komunikabide guztietan ateatzen ari dira, horren inguruan hitz egiteko. Sentsazioak elkarbanatzeko eta bar. Hemen, bigarren kafean, gai horri heldu nahi izan diogu, baina beste ikuspuntu batetik. Eta batez ere eskatu gabe. Atzo honen guztiaren inguruan pentsatzen ari nintzela, konturatu nintzen kirola aparte doan zerbait dela. Kirolak gizarteak jartzen dizkigun trabak eta aurreiritziak atzean usteko balio duen tresna bat da. Gipuzko basketen material arduradun bezala Mikel Leonet dute, gureakeko erabiltzailea, eta, gaur saskibaloia inklusiorako tresna bezala ikusiko dugu, eta hemen gurean daukagu Mikel Leonet, Gipuzko basketeko material arduraduna, egunon Mikel? Barkatu Mikel, honen bai? Egunon? Eta Maider Michelena, gureakeko langilea, egunon? Mikel, gero sartuko gara pixkate horren inguruan hitzaiteko, baina, 2019-etik Gipuzko basketen material arduradun bezala badira urteak, ez da? Ja, zintzen laburten hauna sakiba oso posino marrun. Pozi zaude Gipuzko basketen. Oso pozi. Gureak elkarteari esker zaude Gipuzko basketen. Oida. Ondo, Maider, hitz egingo dugu pixkat horren inguruan bebai, gureak elkarteko langilea zara. Zu labur, zer da gureak eta nola egiten duzuela? Segundutxo bat beharko dugu, ze Maiderren mikrofonoa irikitzeko arazotxekin gabiltze, segundutxo bat. Edertasun arraro hori zen
10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz irratian. Ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte Naiz irratian. Babarkatuko diguzu, hementxe gara, bigarren kafean, goizeko 10:22 zuzenean, Naiz irratian, eta zuzenekoak ere, euki gaitu hortxe mikrofonoa ezin irikita, ez dakite tipularekin, tortillak bakarrik tipularekin izan daitekela esan dudalako edo, baina aserratu zaigu. Nik uste dut bai etorri izan dela gaia. Hemen bat baino gehiago aserratu dire, kontuanekin. Tira. Baina orain bai, Maider Michelena aurkeztu dezakegu baritz. Horia, Maider Michelena, eskerrik asko, gurera etortzeagatik, egunon? Kaixo, egunon, orain bai. Orain bai, bueno, eta gureak buruz hitz egin dugu, ze lan egiten duzu gureaken? Bueno, ni gureaken lan egiten dut, pauso berriaken, pauso berriak desgaitasun intelektuana duten pertsonei zuzendutako laneratze programa bat da, eta 2010an sortu zen, atzegi eta gureaken elkarrekin sortu zuten. Eta merkatu arruntean desgaitasun intelektuala duten pertsonentzako laneratze tresna bat da. Eta Mikel hor dago pauso berriaken barruan lanian. Eta pauso berriak sortu zen gureak aipatu zu eta atzegi be bai, ez da? Bai, atzegi da Gipuzkoako adimen desgaitasuna duten gurasoen elkartea. Eta bidez, Gipuzkoa Basketeko bezalako proiektu hau sortu zen, Mikelentzako. Nolakoak dira kontaktuak enpresa desberdinekin edo lurraldeko agente desberdinekin lanerako enpresekin edo? Bueno, azkenean gurak enpresa handia da eta pauso berriaken barruan pertsona ezberdinak gaude lanian, eta batzuk prospektora dianan, azkenian biltzen dianak bilatzen, enpresak bilatzen, eta batzutan sortzen da edo gu juten gehalako enpresetara, edo beste batzutan enpresa gure gana jotzen dute, beste pertsona bat ikusi dutelako beste enpresa batetan, edo ikusi dutelako. Eta ze motatako enpresekin egiten duzuelan? Sektore ezberdinetan lan egiten dugu, edozein sektoretan ibiltzen geha, badaukagu hezkuntzan, badaukagu zerbitzutan, badaukagu zaharren egoitzetan, ostalaritzan. Eta Mikel, nola sortu zen aukera hori Gipuzkoa Basketen lan egitearena? Bueno, ni topatu nintzen atzeiko lakimarekin, egon nintzen bide baten, eta bost aukera eman ziten aukatzeko, eta zantzunean Gipuzkoa lanetiko sakarien, nuen geho itxoin, eta horrik aukatu nuen sakarien lanetia. Izan ere, zuri betian gustatu zaizu saskibaloia, ezta? Bai. Txikitatik jokatzen zenuen ere bai? Ez, hasi nintzen sakarien modun 2012,
hortzat jau jazten duten taken, tosako talekin, eta hori bai, nire tak hori katzi zen guztura. Eta hain egiten duzu, zelan egiten duzu Gipuzkoa Basketen? Bueno, hain nago talekin batera, jokarei bai estafei ura jatziet, bai toaia, gero egoten labanderin kalbitzen, eta gero bai aiez batutan jokareik jatzeiate behin telebuta jatzeko, edo Eta ofizinetatik bai, pasatzen zara bat. Bai, ofizinetatik leheno iten nuna zan taldeari ekipazioan dozal jarri, izena, logoak jarri arropetan, eta gero bai, hori apartez, nire taldeakiei laguntzea, aiez, akreditazioak egiten, fakturako papeles atxiraduan sartzea, edo ematen lana. Eta galdetuko nizun, Mikel, taldearen parte edo sentitzen zinen, baina baliteke zu izatea klubean denbora gehien egon den gaur egungo kideen artean zu egotea, ezta? 2019etik zaudean. Bai. Bueno, ni esatezen da, oso pozina hona zarkeo dien, enu espero hortaz lan egitea, eta kostenet betiatik nago bezaten nolako da zarkelein kilo baten eta lana, o zer nolako da lan modua zarkelein, eta zartzen zintzen, nire ikusten duen, ez da bakarrik taldea partidutan jolaztea, da beste modu mante, eta arropa prepatzea, arropa jogarik partidutan jolazteko, nola prepatzen den aste-astean entrenamenduk, eta hori ikusten da ez da bakarrik partiduak ikusteko. Eta azkenen elitesko maila baten zaude, Gipuzkoa Basket bigarren mailan dago, baina ACB-en be bai egon da, eta zu be bai ACB-en taldea ACB-en zegoenean, zu hantzinen. Nolako da harremana jokalariekin? Ondo eramaten zara baiekin? Bai, ni denekin ematen naiz, bestela eta bain beste harreman ona, orduan, zaitzen naiz kanpoko jokalariekin harremana ikutzea, etxekoekin ere bai, baina hori izaten bagazu taleki, laneko talekin harremana zaude oso gustura. Orduan, ni oso gustura nago bai ofizinako talekin lankinekin bai, eta bai jokarekin. Eta Gipuzkoa Basketekin hitz egin dugu, eta baten batek zehozer bidali digu, eta ez dakit, galderaren bat bidali zute Mikel. Mikelon! Kaixo, esan diaten ez gauzu zea protagonista. Konta iguzu pixka guztioi nondi datorren La Bestia Gaska izen ordea. Zein dago, Mikel? Motos. Mikel Motos, Gipuzkoa Basketeko jokalaria. Eta galdetu du, La Bestia Gaska. Bai? Bueno, bai, zantzan, 2010, gaugela ACB-en jokatzen, gora egiten gazkan beti, egiten gazkan. Orduan, beni beti izan egon nahiz dependienten kanazak jartzen, bai instalazioa pikatik ikusten nolari joan. Eta batean egon zen fitxon gelan, jokarekin batera. Eta zalkaun bat República Dominikako jokalari bat. Eta repeti horren, botatzen La Bestia Gaska, txaldia. Eta hori esartu zen itzai. Esteban, nahi ezu? Bai. Apa, Mikel, zemoz. Bueno, galdera bat. Zein da taldin
toalla gehien eskatzen dituen jokalaria. Sekretua kontatzen, Zein da, Gipuzkoa basketen, toalla gehien eskatzen dituen jokalaria. Eta hau nortzen, Aritz? Aitor Zubizarreta. Pues... Aurten urtetan. Nahi duzunean. Historian izan daitek ere, bai, Pues... Asko, toalla asko Inezak ez du top 3 ere, bai, Eskate, daude 3 asko eskatzen dituztenek. Gehina iban aurreko etxea, gero migarrina batzuetan oroz, batzuetan, ez hainbeste, bai, eta hirugarrena a ver, zein gehiago okurritzen zaizun. Sandy Marcius, igual, ese. Zan inor. Esan Aitor Zubizarreta. Aitor Zubizarreta. Aitor Zubizarreta. Ez, baina Mikelek nahi du ondo esan. Alex ez. Manes. Bueno, ondo. Bueno, eta, Maider, hau guztia gero, ez dakit, argi geratzen da, integratzeko tresna oso baliagarria dela gurea bezalako elkarte bat, eta baita Gipuzkoa basket ere, ezta? Bai, azkenian, gureak eta, gure kasuan pauso berriak eta enpresak egite duten elkarrena, premiazkoa da, eta egia esan, zaila gertatzen zaigu askotan, enpresak bilatzia, jende asko dago entornoa arrunt batetan lan egin nahi duna, eta askotan kosta egiten zaigu, baina horretan gabiltza. Gaur egun uste eta 200 enpresa ingurutan gaudela pauso berriaken, hasi que, saiatzen gea. Eta holako fruituak ikuste dituzuenetan, edo, Mikel bezalako jendea hain posik eta hain gustora eta hain, taldean parte ikusten duzuenean, pentsate duzue, hau honek pena merezi du, ezta? Claro, baietz gure lana pena merezi du, bai. Eta Mikel, guazen pixkat kirolaren inguruan hitz egitera, nola dago Gipuzkoa basket? Pues, abiez, aurten asko ikusten aldatu dela, la urte damakat zazko horien, eta aurten nabitue aldaketa handi bat. Bai ofizina, bai taleki, eta bai proiektu berriek sorten, bai abiez, atataula podcast berri bat, edo atataula beste proiektu batzuk jendea etoteko partiduta ikusteko, eta niko hori da, beti hori da gure egura, jendea etotzea partiduta ikusteko, eta niko hori da bidea, jendea berriz junbera iotzeko. Eta taldea playoffetan dago, playoffetan sartuta dago, eta gaur partida daukazu, ez da, Miguel? Bai, gaur oso partido importantea gutzako, aukari oso zaila, baina nik uste hauten aurkako partida oso nengo taldea, ez da egingo oraino itxiko. Bai, Mikel Rezulak egin lan aparta ikusteten egunean, eta hautengo jogari berrik, bai Alex Marcelo, bai Sandy, bai Iban, lehen gurteko baino hoberto ikusten taldea. Eta ze aukerak ditu, Gipuzkoa basketek mailatik igotzeko? Bueno, lehenengo eta behin gauko partia jauzti, eta gero ja igandekoa. Zu jokalaria bezala, no? Partida. Bai da. Beti partida hori pitzatzen. Zela, gero iritsiko da Final Fourko partiduak, baina lehenengo gaukoa, eta gero igandekoa. Bueno, Mikel, eta bidali mezu bat zalei edo irrati entzulei gaur ilunbera joateko? Oia, pues, Gipuzkoako jende guztia gauko partidua egotzea eta taldea animatzea. Oso, no, Mikel, placer bat da hau entzutea, plazerra da ikustea nola saskibaloia eta kirola inklusiorako tresna dela ikustea eta sentitzea, eta plazera izan da zuek hemen gurean ikustea eta entzutea, eta espero dugu Gipuzkoa basket alik eta hoberen amaitza denboraldi hau, eta
espero dugu datorren urtean ACB-en ikustea. Hoi da. Eta, bueno, eskerrik asko Mikel eta eskerrik asko Maider. Zuei, eskerrik asko. Hemen egoteagatik eta egiten duzuen lanarengatik. Bai, agur. Zaindu asko biok, jo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Te queda poco pa' olvidarme, que no te queda tiempo pa' acordarte. Yo ojalá saber qué haces para estar tan bien. Yo ojalá no haber sabido amarte. Todo lo veo un poquito más vacío, porque asumí que había que verlo contigo. Ostirala da, Oiana Maritorena ez dago, baina guk planak, astebururako agenda eta planen agenda osatu dizuegu, ze gauza asko gertatuko dira Euskal Herrian egun hauetan. Beraz, pentsatu dugu, nola Oianak ez dizkigun etxeko lanak egin, guk egingo genituela. Eta orduan pentsatu dugu, bakoitzak aurkeztuko duela. Ostiralerako, larun baterako, eta iganderako plan bat. Eta aian, ni hasiko naiz? Venga, ados, ondo. Venga, gaurko lehenengo plana. Valeria Castro kursalean. Arratsaldeko 8:00. Entzuten ari garen Valeria Castro bere bira egiten dabil, eta gaur kursalera iritsiko da. Badakit oraindik sarrera batzuk badaudela, beraz, azkarribili erosi sarrerak. Kanariar irletatik dator Valeria Castro, zoragarria da, oso goxoa, oso xamurra. Pasaden urtean uste izan zela Grammy Latino sarietara nominatuta egon zen, Goya sarietara egonda nominatuta aurten El amor de Andrea abestiarengatik, pelikula baten soinu bandarako egindako abestiarengatik. 4 urte zituela hasi zen abesten, gaztetxoa da, oso gaztetxoa da, 89an jaio baitzen, 25 urte dauzka, baina zoragarria da, bere ahotsa, zoragarriak dira bere abestiak, zoragarria da kontatzen duena, beraz, gaurko lehenengo plana, Valeria Castro. Donostiako kursal jauregian, arratsaldeko 8:00. No hay culpa. Baina, Valeria Castro ikusi nahi duenak ezingo du ikusi gaur nik proposatuko duana. Edo alderantziz, aukeratu egin behar duzue. Amorante, txigidalekun izango da gaur arratsaldeko 8:00. Iban Urizar musikariaren proiektua da Amorante. Iaia, nahi gabe, izena galdu eta Amorante ez izenarekin ezagutzen dugu, batez ere trompetarekin, baina multi-instrumentista, sortzaile amaitezina, azken kontzertuak ematen dabil Einaute Elorrietaren biran, baina bakarka ere ikaragarrizko lanak aurkezten eta mundu askorekin elkarlanean, hori bilida ez, 2014tik onaino, eta gaurko kontzertuan Harri Herri Har izeneko bere azken disko aurkeztuko du. Lekua zoragarria da, uste dut Amoranteren atmosfera etereo horiekin oso ondo ezkontzen dela, txigida leku bezalako espazio zoragarri bat, eta txigida lekura
iristeko, aukera asko dauzkezue, baina erretxena kaso, Donostiatik ordu erdiera autobusak abiatzen dira, Txillidaleku izeneko geltokia dago, museoaren atean bertan, bestela, Hernani ingurutik ere, edo Añorgatik, oinez edo, buelta txika egin da, iritsi daiteke. Oinez arazoa da, errepidea dagoela, eta ez dela oso erosoa, nik egin dut noiz baita, baina bai ez da erosoena. Baina aukerak badaude, bestela lagunekin joan, autoa elkarbanatu. Aukera honena da, lagun bat, kontzertura joan nahi ez duena, baina arratsaldeko plano berik ez duena, taxista lanak egitea baina. Nik itxungo zaituzet hor kafetxo bat hartzen da, geho jasoko zaituzet da. Horako jende ere badago bizitzan. Bai. A ber, pena bada, hobe kontzertura animatzen bada lagun hori, baina tira. Esan behar nuen, agian, kontzertura joan nahi ez duenak itxaron dezakela Errekaldeko Txiki Parken, baina orain konturatu nahi zitsi zutela Errekaldeko Txiki Park, beraz, joan da ia kontzertura eta kitxo. Baina alaren ere proposamena da kursalera joatea, Zurea eta Izarorena. Nola? Bai, Izarok azken egunetan gonbidatu gaitu bere sare sozialetan Valeria Castroren kontzertura joatea. Bai, baina bera ez da joango. Ez, bera Logroñon izango da. Berak beste kontzertua dauka, eta bai, berak eskatu zien Izarok bere zalei edo bere jarraitzaileei, zaindu ezazue Valerian ere partez, eta antxibili dira Donostitik, bai. Eta atzo aritu ginen, haizu, Iker Lauroba nontze bilen, Iker Lauroba Kalifornian dago, Esti Marquezekin eta Dana erekin. Haizu, ekar dezatela opariren bat guretzeko. Hori da, orduan, Izarorekin matxin saldiaz izango da gaur Logroñon. Ez tokit? Bai, ni bai. Ze pentsatuz Izarorekin zegoela, atzu Ikerri idatzi nion. Haizu Iker, hauta, Kalifornian nagotanik. Ara, orain bai. Nire zalantza zen, nor dago Esti Marquezekin Kalifornian gitarrista modura? Ez, aldrebes, nor dago hemen. Kontua kontu, Amorante esan da bezala, gaur Txillidalekun arratsaldeko 8:00, baina uste dut, aritzek ere badakarrera beste proposamen bat, akaso kontzertu bat ez, baina beste zerbait nahi duenarentzat. Bai, eta baita arratsaldeko 8:00, baina Zumaiara joan beharko dugu, bertan Algaraka bakarrizketa lehiaketa antolatuko da, eta, Algaraka humorezko bakarrizketa lehiaketa da, euskarazko bakarrizketa gintzaren loraldiaren erdian lehiaketa bat antolatu dute, talentua bultzatzeko, euskarazko sortzaileak auspotzeko, humorea zabaltzeko, horrela, Euskal Herrian, euskal kultura aberasteko lanean behar duten bakarrizketariei, espazio eta tokia egin nahi izan diete. Jaure planazo bada, Bai, fijo baietz, bai. Eta lehiaketa hau, saioz osatuko da, eta horiek maiatzeko ostiraletan egingo dira, eta gaurkoa, Zumaiakoa, 3. kanporaketa izango da, eta kanporaketa bakoitzean, 4 bakarrizketarik, 4 bakarrizketatik hartuko dute parte, eta 6-8 minutuko bakarrizketa aurkeztuko dute. Eta, gaurkoan Manes Astigarraga, Jose Aldasoro, Amaia Ruida Galarreta, eta Ander Malbadi arituko dira. Eta bakarrizketari gonbidatu bat egongo da, Aner Peritz. Beraz, gaur gerturatu, Zumaiako Aita Maria aretora, pinta oso ona da. Plantzarra. Barre egite baino gauza oberik. Ez dago. Zango nuke. Baina biharko ere, agian gaur lanpetuta zabiltzate edo dagoeneko egina duzu zuen plana, beraz biharko planak proposatuko ditugu bihar Larunbata, maiatzaren 25 izango da, eta nik Mauleko Ainerak Festivala gomendatu nahi dizuet. Mauleko Ainerak Festivala atzo hasi zen eta 26 arte luzatuko da. Aurten, omendu gisa Kuba hautatu dute, eta beraz, bertako musika eta dantza izango dira jaialdiaren protagonistak. Larunbatean bertaratzeko gonbidapen egin nahi dizuet, naiz eta esan bezala atzo hasi zen eta 26 arte luzatuko den, ze Larunbatean kontzertuen aldetik Gaitamik txaranga egongo da, Watsonek folk pop rock kontzertu eskainiko du plaza nagusian, eta Euskal Herritik Hego Ameriketara salto egiteko aukera izango dugu, musika beroaren erritmoan Fuego Latinoren kontzertua hasiko baita 9 aldera, eta gero kontzertuaren ostean DJ Guillaumek borobilduko du gaualdia, beraz, sekulako plana Maulen Ainerak Festivala. Nik oso etxera egin behar dut, Tolosan hain zuzen urrengo proposamena, Larunbat osoan, egun pasa eta gau pasa egiteko modukoa dau, musikerria eta musikaldia biek egin dute topo,
Tolosan eta egun berean. Urtero bezala maiatzeko azken asteburuan ospatuko da Tolosan musikherria, hemen kaleko musikaren eta musikarien festa, nolabait bertako taldeek, bertako hainbat egitasmo edota eragile kulturalek antolatzen duten musika emanaldia da, kaleetan zehar, hainbat plazetan estatiko, eta ondoren gauez ere kontzertu potoloekin, baina horten musikaldia ere batuko da, 2 urtez behin Euskal Herriko Musika Eskolen Elkarteak egiten duen topaketa da, eta, horten Tolosako Eduardo Mokoroa eta Ibarrako Loatzon Musika Eskolek antolatu dute jaia. Ia 3.000 musikari hartuko ditu herriak, hemen izango ditugu bai Tolosa eta bai Ibarran, eta adin guztietako publikoei zuzendutako musika emanaldiak, egitarau anitz eta zabala, tira, goizean goizetik, hasiera ekitaldia, kontzertu mordoa, iaia bazkal orduraino, eta ondoren iluntzean, edo iluntze gau partean, Komando Funk izango da Tolosako plaza berrian, eta horren ostean, entzuten ari garen, Joseba Tapia bera, gaueko 12etan, beraz, ordu txikietar arte luzatuko da nahi gabe festa, eta giro paregabea espero da, eguraldia ere ona dator, eta, larumatetan izaten da giro, Tolosan, gehiago, merkatua, azoka gozatu, musika, txaranga kaletik, denetarik izango duzu. Denetarik dago. Etorri ezkero kasu egin, hemen izango gara batzuk. Eta Tolosatik Tafaiara goaz. Herrialdeko Euskal Jaia antolatuko dute, agerraldiak eta Altaifaia Kultura Elkarteak antolatuta, egun osoko egitaraua osatu dute biharko, Tafaian herrialdeko Euskal Jaia ospatzeko. Jarduera kulturalak, gastronomikoak, kirol jarduerak antolatu dituzte, 40 kultur talde baino gehiago egingo dute desfilea, eta ondoren dantza erakustaldiak eta herri kirolak izango dira. Bestalde, arropa eta jakien azoka egongo da, eta herri baskaria erraldoi antolatu dute eguerdirako. 1000 lagunentzako herri baskaria. Eta aldiz, iganderako plan bila bazabiltzate, honako hauek esaterako Tabakaleran izango dena. Tabakaleran, eguerdiko 12etan, Silvia Federici handia izango dugu, eta egunotan Euskal Herrian da, Silvia Federici, tira Europan zehar bira bate egiten ari da, eta maiatzaren 22an iritsi zen, eta igandean Donostiako Tabakaleran izango dugu. Naia Torrealdai Mundalaizek aurkeztuko du solasaldia, bilgune feministaren jardunaldien baitan, eta Silvia Federici etorriko da Begonia Santa Cecilia margolariak lagunduta, eta Hitzak Palmondo liburua eskuetan hartuta, beraz, sekulako, ez dakit, zortea dugu, Silvia Federici hemen da bielako, bera entzuteko aukera izango dugulako. Asteazkenean izan zen Bilbon, ez da? Bira kulturgunean. Hori da, Bilbon asteazkenean, Iruñean txalapartan egon zen ostirel, gaur egongo da, barkatu. Gaur egongo da, igandean Donostian Tabakaleran egongo da, eta astelenean Gasteizen Artium Museoan. Beraz, igandean ezin bazarete Tabakalerara bertaratu, aukera gehiago ere badituzue. 82 urte bete berri ditu Silvia Federicik, Bai, eta Amaia Ereñagak oso elkarrizketa ederra egin dio garan. Bai, ikusi dut egia da. Ikusi eta irakurri. Nintzen gogoratzen, beste gauza gertatzen dira gure buruetan. Tira, musikatik nahiago baduzue, proposamena iganderako Pasaian Jurgi Ekizaren emanaldia, 2024ko kontu kantari programazioaren barruan izango da, bigarren kontzertua Lapurdi aldetik helduko da Pasaiara, eta antzi izango da Jurgi Ekiza, arratsaleko 7etan, Trintxerpeko alkate ordetzako areto nagusian. Bere bakarkako proposamena aurkeztuko du, Ekiza zuzenean, eta bakarkako lan horretan bere alderdirik pertsonalena edo barrukoena eskainiko die pasaitarrei agertokian. Eta igandeko, gauzekin amaitzeko, ibialdira joango gara, Getxora, 2024ko ibialdia antolatuko da Getxon, igande honetan, Bizkaiko ikastolen jaia dela, Getxon ospatuko da, eta Txombo lelopean izango da, urtengoa 46. edizioa izango da, eta San Nikolas ikastola izango da antolatzailea. Hiru bizitza behar ditut asteburua gozatzeko. Esango nuke. Tantas putas que mueren callando, yo ando cayendo ya, encallándome en mi propia guerra civil, como Lucis trata, sin más que decir que aportar a la causa. Rosa Luxemburgo, Campo Amor, Griega Amazona, Vestal Romana, sendero impío hacia la vida humana, Kenia, Arcana, Sajo y Pati, Parque, Hatzepur.
Gata Katanaren Lisistrata kantuarekin egin ditugu azken minutu hauek, baina bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, bertan dugu Egoi Belategi kidea, beraz aurkeztuko dizuegu. Egoi Belategi, egunon? Egunon, baita zuei ere azken ordukoak Balear uhartetara garamatza zuzenean, akaso entzungo zenuten bertan atzo gauean, zonale turistiko batean dagoen taberna bat bertan bera etorri dela, jakin berri dugu hildakoen artean, lau daude guztira, hildakoen artean, 23 urteko neska nafar bat dagoela zerbitzari lanetan ari zena. Bertan lau hildako izan dira, esan bezala atzo arratsaldean eman zen gertakari hori, bertan bera etorri zela zonale turistiko batean zegoen Medusa Beach Club izeneko taberna bat. Antza denez, jakinarazi dute dagoeneko suhiltzaietatik gehiegizko afororen ondorio antza denez goiko terrazan pisu gehiegi zegoela. Lau hildako esan bezala, bat nafarra eta gainontzeko hiruak, zehaztuko dizuegu, alde batetik senegaldar jatorriko gizonezko bat dela eta baita ere alemaniar nazionalitatea duten beste bi lagun. Zehaztu behar baita ere, zonalde horretan bereziki, alemaniar turistak batzen direla. Eta beste azken orduko une honetan, Bagazako zerrendatik datorkigu entzuleok, eta baita ere nazioarteko justizia gorteak Israelekiko ebazpen berri bat egin aurretik. ואנחנו נגיע למטרות שלנו, להכות קשה מאוד את החמאס, לשלול את היכולות הצבאיות שלנו. Entzun berri duzuena, Israelgo defentsa ministro Joab Galant duzue, adierazpenak egin dituena berriki gerrauntzi batetik adierazteko Rafa eta Gazarekiko erasoa orokorrean lurrez, itsasoz eta airez ere areagotuko dutela, helburua bete arte, badakizue, Hamas suntsitzea dela hori estatu sionistaren arabera. Bien bitartean zehaztuko dizuegu dagoeneko 900.000 lagunek alde egin dutela Rafa hiritik, bertan seguru egongo zirela adierazi zieten arren aurretik. 900.000 horietatik 150.000 inguru badirudi Kan Yunisera joan direla, erabat suntsituta dagoen Gazako zerrendako hiri batera eta gainontzekoak Almawasiko gunean batzen dira Israelgo estatuak gune humanitario segurutzat jotzen duena bai, baina esan behar lursail erraldoi bat dela hori, nazioarteko gobernuz kanpoko erakundeen arabera, inolako azpiegiturarik ez duena hainbeste jende hartu alizateko. Goizeko 11:02 minutu ditugu entzuleok, errepidetara begira azken aipamentxoa eta esan behar, gutxi dugula esateko, lasei baitaude errepideak trafiko zuzendaritzaren arabera. Onaino beraz, berriz ere, bigarren kafeari utziko diogula konexioa guraletik eguerdiko 12:00 bueltan izango gara, informazioaren ariaren bigarren edizioa. Eskerrik asko Egoi Belategi, esan da bezala 12:00 informazio gehiago, eta gu bagoaz aurrera mentxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Gaurko egunez jaio zen Patti LaBelle, Patricia Louise Holt, Filadelfian da pentsatuko duzue. Nor da Patti LaBelle? Bueno, oso musikazale zaretenok, ondo ezagutuko duzue. Baina ezagutzen ez duzuenok barkamenik ere ez duzue. Duela aste betetxo, Maialen Teiabidek, zuri beltzeko tekletan, hemen kontatu zigulako asko soularen inguruan. A ber, eta Patti LaBelle da, Spotifyen sartzen balin bazara, ez da egite ukiko ditugu, hilabetean 2 milioi entzunaldi baino gehiago. 1,3. Bueno, milioitik gora. Bai. Soul abeslaria, bere ibilbidea 60ko hamarkadan hasi zuen, The Bluebellsekin, baina gerora beste arrakastak 70ko hamarkadaren amaieran iritsi ziren, pixkate disko musikaren giro horretan, eta tira, 70ko hamarkada horren giroan aritu ginen Teiabiderekin, eta aipatu genizuen, baina bai Patti LaBelle, oso musikari ezaguna da, gaurko egunez jaio zen Filadelfian, Pensilvanian, eta beraz, arekin egingo dugu tartetxo hau, Marcos Tedin Uriburu gurera datorren bitartean, mentxe daukagu, ia, prest Argentina eta Euskal Herria uste dut berriz ere, lapikoan sartuko ditugula, eta ez da, asadoarekin marmitakoa egiteko, lasai. Don't even suspect, could probably care less about the changes I've been going through. Only you knew how much I do. Pasaidon Ibanen urtero egiten dute jaialdi bat, bixi-bixi elkarteak antolatuta Gora Herriak izena duena, eta urtero herrialderen bat, herriren bat aukeratzen dute omenaldia egiteko edo behintzat hildo nagusi gisa erabiltzeko. Urtero etxeetat alde egitera behartuta bizi direnen errealitatea ikusarazi nahi du bixi-bixi elkarteak, eta aurreko ediziotan ikusi izan dugu, badibidez Irlanda izan dutela izpide, Saharar herria izan dutela izpide, pixka bat denetarik. Eta aurten, Laster ospatuko da, gu hemen ari gara gure planen zerrenda osatzen, eta badugu berriro ere plan handana, zuei proposatzeko maiatzaren 30 hasita, ze aurten badator berriro ere Gora Herriak, eta aurten herri gonbidatua Argentina izango da, beraz pentsatu dugu. Eta gure argentinarrarekin harremanetan jartzen balin bagara kontatzeko zer dagoen prestatuta hemen, zer den Gora Herriak, zergatik den garrantzitsua horrelako jaialdiat, eta, horretaz gain, bigarren kafeaz gain, matea ere ekartzeko, ze hementxe dago eta ikusten dugu bideoan Marcos Tedin ezin da argentinarragoa izan. Egunon, Marcos? Egunon eta eskerrik asko aurkezpenagatik. Zemun zaude? Ondo, mentxe, beti eguzkitzu, Bilbon. Zea raroa, beti Marcos Edinekin konektatzen dugunan, beti berak eguzkia. Bida, Marcos, gaur guk ere badugu. Askotan gu hemen lainotuta egoten da, eta Marcos dagoen lekuan dagoela, berak badu inguruan eguzkia, baino gaur hemen ere bai, eta horrela giro honekin, gogotxu gaude festaz hitz egiteko, ze Gora Herria bada ikasteko, bada hausnartzeko, bada buruari bueltak emateko jaialdi bat, baino bada festarako jaialdi bat baita ere, ez da, Marcos? Bai, hori da, eta behitu, nik nituen ezagutzen, ez da Pasaidon Iban, ez da Gora Herriak jaialia bez, eta azte honetan neukin dut jaiali honen berri, eta jakin dut bai, pasaden urtetan egin zutela beste herrialdei lotuta, eta aurten Argentinari tokatu zaiola, eta pasatu diate gitaragua, eta nahiko interesgarria iruditzen zait, batez be Euskal Herriak Argentinarekin lotura handia dekolako, eta nik konbidatzen diote mundu guztia jaialira joatea. Astegunean hasiko da maiatzaren 30ean kultura terpean arratsaldeko 7etan eta abiapuntua hitzaldi bat izango da. Euskaldunak Ameriketan 19. mendeko migrazioa eta gaur egungo diaspora. Bertan egongo dira Oskar Alvarez historialaria eta Julieta Gaztainaga antropologoa argentinarra. Hau interesgarria ez, abiapuntu gisa Euskal Herria eta Argentina batzen dituen
ekimen batek, ekitaldi batek edo jaialdi batek ezinbestean aipatu behartzuen diaspora eta aipatu behartzuen euskaldunen migrazioa. Bai, hori da, gainera niri askotan gertatzen zait, askotan, hemengo jendearekin, askok esaten didate dekiela esakite arbaso bat edo esakite osaba bat edo Argentinan, gehienetan esakit Buenos Aireseko herri txiki batean, eta bueno, interesgarria da gurentzat ere, zelan da, hori, ezagutzeko Euskal Herritik Argentinara joan zirenak nola joan ziren, eta bueno, eta zelan bidetu zuten. Eta bebai, aipatzekoa da, Julieta Gaztaniaga, antropologa, nire tesiaren tutoria izan zen, gaur berak, bai, katedra bat deko Buenos Aireseko unibertsitatean, antropologa nahiko, bueno, ospetsua da, eta bueno, guk egin genuen tesia Euskal Rock erradikalaren inguruan, eta 10 bat jarri ziguten, bueno, niri, baina berak ere laguntza handia eman ziren, orduan hori bai, aipatu nahi dut, ze izan zen, karreran eukin nuen 10 bakarra, orduan hori aipatzekoa da. Bueno, Euskal Rock erradikalaren munduan, ez dakit, bertako artistek 10-ekoak ateratzen zituzen eskoletan, edo kuadernoei eta azterketei su ematekoak ziren, pixka bat agian bigarrenetik gehiago zuten, baina oso ondo 10-ekoa Euskal Rock erradikalaren inguruko lanean. Egitarabarekin jarraituko dugu, ze ekainaren batean, lehenengoan, larun batean, Juanba Berasategi aretoan, arratsaldeko 7:30, ikuskizun artistiko bat egongo da. Onbuaren itzalean, karidadeko benta, Jon Maiak gidatua. Eta bueno, hau ere interesgarria zinez, Marcos. Bai, hori da zelan da, Patxi Bizkartek zuzeneko film bat. Nik berarekin okin nuen biera bat orain dela urte batzuk, berak egin nahi zuen Otaño pertsonaren pelikula bat, eta joan ziren Argentinara grabatzera. Orduan, ekitaldi hau eta besteak bai, dira Argentina eta Euskal Herria lotzeko, nahazteko, uztartzeko ekitaldiak, eta nik uste danak oso interesarrak. Badauz itzaliak, badauz ikuskizunak, badauz, denetarik egongo da, dantza ikastaroak, eta, nik uste dut, suposatzen dut, nik, klaro, pasaden ekitaldetara, nintzen joan, baina suposatzen dut joango dala Euskal Herriko jendea, baita ere Argentinako jendea, Euskal Herrian bizi diren argentinarrak suposatzen dut joango direla, eta oso polita izango da, batez behan iretzat ikustea zelan uztartzen diren bi kultura hauek. Filmaren aurkezpen horretan Joseba Usabiaga eta Sara Kozar aktoreak egongo direla irakurri dugu. Joseba Usabiaga pixkanaka ari da bihurtzen gure euskaldun argentinarra. Marcos Tegin bada gure argentinar euskalduna. Hori da. Eta Joseba Usabiaga gure euskaldun argentinarra. El Baskon ikusi genuen han pelikula grabatzen, diasporaren inguruan, ara joan zen pelikulan. Beraz, bai, Joseba Usabiagak ere badu, sekulako lotura Argentinarekin. Marcosek esan bezala, itzaldiak, ikuskizunak, dantza ikastaroak, kantaldiak, denetarik egongo da. Baina hemen nik azpimarratuko nuke egitarautik ze asko gustatu zait, egin behar dela, ekitaldi nagusi bat egingo dutela ekainaren 15 larun batean, eta bertsolariak egongo direla bai, baina baita paiadores. Improvisatzaile argentinarrak. Zer dira paiadoresak, Marcos? Agian esan daiteke bertsolarien antza dekiela, nolabait, normalean egiten da gitarra batekin, eta hori da kontatzen dute, nik esango nuke kontatzen dutela historia bat normalean, nahiko modu lasai batean, askotan komediarekin bebai lotuta, eta antza deko, baina ez da gauza bera. Nik uste, esan daiteke dala gure bertsolaritza, eta hori da normalmente landa ere mutan egiten dana, agian Buenos Airesen ez da egiten asko, baina bai, izango zen antzeko bat. Horri deitu diot nik ekitaldi nagusia, egitarauean horri deitu diotelako ekitaldi nagusia, baina zalantzari gabe Euskaldunen eta Argentinarren arteko jaialdi batean ekitaldi nagusia lehenago gertatuko da. Ordu 2 eta 4 gertatuko da, ze orduan izango da bazkaria, esan bezala ekainaren 15ean, eta bazkarian
parrilla da argentinarra, pikada asado argentino eta torta txaja jateko aukera egongo da, Marcos. Eta guztu dute eskua sartu behar duzula zukor, ezta? Bai. Niri egitaragua eman ziatenean, ikusi nuen lehenengo gauza izan zen asadoa. Imaginatu nuen Argentina goraipatzeko ekitaldi batean, egon bar dala asado bat. Eta hori, egin nuen horren inguruan antolatzaile batekin, eta nik esan nion, komentatu nion ni asadoera naizela, eta bueno, haurek gure badabe, nik egin aldote arazo barik. Eta bueno, esan diate baietz, egiteko, eta bueno, orain gauz buru belarri hori antolatzen, ez da erraza, ze izango da 200 inguru pertsonantzako asado bat, orduan hori hori lan handia da, eta ez da erraza. Eta nik, niri beti gustatzen zait esatea, asadoa ez da bakarrik araia jatea, baizik eta, bueno, hori inguratzen duen guztia, orduan ikusi dute Pasai Donibanera joaten den jendeak, ikusteko aukera izango du zelan egiten du asado bat, nolakoa den giroa, egongo da jendea evidentemente laguntzen, zen nik bakarrik ezin dute hainbeste pertsonantzako asado bat. Hori polita da, no? Zuek esaten, nik esango nuke lan talde bat dela, agian hemen esaten da auzolana edo jende askoren artean egiten dan lan bat, no? Eta polita da, hainbeste jenderi jateko ematea eza, eta orduan, bueno, horretan gauz, badakit antolatzaileek, bilatzen ari direla dana, asado on bat egiteko, eta ni arduratuko naiz zua egiteaz, araia egiteaz, eta bueno, gero, polita izango zen, hemengo jende asko joatea Pasai Donibanera jatera, eta bueno, gure asado maitatua probatea. Aritzin joa badugu plana ekainaren 15erako. Ze gozoa, no? Nik uste dut ez dudala inoz probatu asado bat, Argentinako asado bat. Originala. Eske, betxe dugu, aukera ezin jo, bea. Ekainaren 15, larun bata, zu goizan, esnatzen zara, larun batean, goizen, lasai asko, ondolo eginda, ezin jo bezala, oetik erorita. Goizeko 11:00, apar festa. Agian aparfestara ez dugu zertan joan. Agian pixkat lo gehiago egin dezakego. Baina gero, ordu batetan, Pasai txarangaren poteoa. Hori jazta. Horregatik soilik merezi du. Ze poteo bat, txaranga batek girotuta, hori beti da poteo gorena. Eta gero, ordu biak eta laurdenetan esan bezala bazkaria. Parrilla da Argentinarra, gainera Marcos Tedinek prestatutakoa. Bueno, izugarria. 3etan, Zurrumurru Zirku Eskola aur eta gaztetxoentzat, beraz? Zuen seme-alabekin joan nahi balin baduzue, hori ere baduzue. 5etan aipatu dugun bezala, bertsolariak eta paiadores. Gero, dantzariak, izlariak, agurra, kantaldi dantzaldia, Juan del Monte talde folkloriko argentinarrarekin. Gero, elektrotxorongo, elektrotxaranga. Gero, DJ-a. Larun bat osoa planez beteta. Eta gainera, esan bezala, Marcosek zukaldatu behar balin badu, eske, ara joan behar dugu. Marcos, nik ez dut topatu, ea izenik eman behar den ala ez, edo gu ager gaitezen eta jaten hasi eta listo. Hori da niri oraindik esan ez didatena. Orduan ezin duzet zuei esan, baina imaginatzen dut baiet, kalkulatu behar dela, no? Aragia, baina hori. Nik uste kalkulatzeko ondo lehokela izena matea, jakiteko zenbat jende joango da. Guk gure agendak begiratuko ditugu eta posible badugu gara joango gara, ze Marcosekin egotea beti da plazerra eta are gehiago horrelako jaialdi baten. Marcos, nik arazo badaukat, eta da, badaki da, ekainaren 15 nago hemen. Ara? Beraz, ezin egin asado bat ola... Txau, portara zoaz? Ez. Bale. 250 pertsonentzako izan beharrean, 20 lagunentzako? Bai, egin daiteke bai, eta nik uste dut bigarren kafeak antolatu beharko lukela asado txiki bat. Asado txikia. Hori prestatu dugu, eta zozketatu entzulen artean gure asadorako gonbidapena. Baina, hemen hasiko dira izkinak, eske tortilla, tipulari gabe, bai, eta asadoa, gatzik gabe nahiko dezu ere, bai. Zer botatzen zaio? Asadoari saltxaren bat botatzen zaio? Tximichurria eta horrela botatzen zaio, ez? Da, aragia eta gatza. Araia eta gatza. Hombre, ze botako zaio... Gordin. Gero horrela, oinetako bat jatea bezala.
Hemen borroka dago, Marcos? Ez badakize, txantxetan esan dut, baina badakize hemen guri euskaldunoi, aragia oso gutxi egina gustatzen zaigula, asado argentinarrak denbora luzean behar duela sutan, eta bueno, esperientzia desberdinak direla, baina goxoak biak. Marcos Tedinek dastatu du, nik prestatuko txuleta bat ondo odoletan zegoena, nik dastatuko dut Marcos Tedinen asadoa ondo sutan pasata dagoena. Kulturaniztasunak hori dakar. Marcos, kulturaniztasunarekin azteko aldera bat, guk bigarren kafe hartzen dugu hemen, batzuetan bigarren kafearen izenpean 3 eta 4 ere joaten dira, matea nola neurtzen da? Litroka? Badao, 2 mate hartzea edo, behin ontzian dagoela, bete... Bueno, depende. Ze gauza bat da bakarrik edatea, nik bakarrik, hemen Euskal Herrian nik bakarrik edaten dut, baina bestela jendearekin edatea. Igual ez da neurtzen, normalen guk dekogu hemen termoa, nik edaten dut termo bat goizetan beti, eta gero arrastin normalmente esote edaten, arrastin edaten baldin badot, gero gauean ezin dut lorik gain, orduan niri gustatzen zait, goizean ni bakarrik edatea, eta gero arrastin, lankideka, laguneka, horre gitxiago edaten dozu, eta azkenan matea da, bebai, jendea elkartzeko edari bat, orduan, ez da neurtzen, baina bai, nik uste dut 2 aliz edatea egun berean, ez da oso osasuntxua. Ados, asado pribatu hori egiten dugunean, matea ere prestatu. Eta egit asko edango dugun, baina nik inoiz hartu dut, eta tira, bere puntua dauka. Bai. Ez dut segula ere probatu. Zuke, Aritz? Ez. Bueno, baina ikusi dut Gora Herriak jaialdian, kainaren 10ean mate dastaketa egongo dela, beraz, haian hori ere eguna proposa. Aritzek mateak bestelakoak ikusten eta gozatzen ditu. Mateak bai. Ez askibaloikoak, karo. Bai, porque eskolan ez, nituen bat ere maite matematika. Ez da nik ere? Ez, atzo horretaz aritu ginen bigarren kafean. Bai, horregatik gaude gu hemen, hitz egiten. Bai, nik ere ez nituen bat ere maite. Ez, ari naiz, traumak gainditzen ditudan, ezagutu ditut pare bat irakasle matematikakoak jatorrak, eta traumak entzen didaten, baino ni benetan beldurtuta nago ikusten dudan bakoitzan eragiketa matematiko bat. Beldurtu egiten, naiz? Eta gainera matematikako irakasleak ziren txarrenak. Gaiztoak. Bai, gaztoenak. Gaiztoak, ados nago. Mate hauek diferenteak dira, asko sobeak dira. Nik ez ditu probatu, baina, hori esaten dute. A ber, matea da, normalean, mikat xamarra matematika klase bat bezala. Hori, bai estatu ezakegu, Marcos. Bai, horan da, eta esan behar da, askotan hemen matea probatzen dutenek ez dutela gustuko. Askotan, biltzen, egiten da matearen inguruan olako, jendeak pentsatzen du oso goxoa izango dela, guk, karo, beti ari gara edaten, eta ez hain goxoa. Esan behar da. Ez da erresa behintzat, ez da horrela edari bat hemengo maitatzen duzuna. Baina poliki maitatzen ikasten denak ere luzerako irauten du. Maitasuna bestelako sortzen da. Ze polita. Bai. Beraz, matearekin maite minore bilatuko dugu beste batean. Marcos Tedin, plazer bat izan da, gaur ere zurekin Argentinara Euskalduntasunetik, edo Euskalduntasunetik Argentinara egiten dugun hurbiltzea osatzea. Pasaiako Gora Herrian ikusten ez bazaitu, bilatuko dugu itzordutxo hori, gure asado pribatu hori egiteko. Bai, eta nik animatzen dut mundu guztia joatea, Argentina, Euskal Herriak lotura handia dauka Argentinarekin, orduan, Argentina kultura ezagutu nahi duenari, esaten diote joateko, gozatuko du. Eskerrik asko, Marcos Tedin, zaindu asko, besarkada bat. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Mamá, ¿por qué soy así? Así como, cariño. Si Dios nos ha hecho perfectos. Somos perfectos.
diezu erlei? Bai. Esteko. ¿Eres médico? Yo no. Ez dakit zenbatetan goraipatu dugun pelikula hau, 20.000 especies de abejas, Esti Urresolaren lan zoragarri hau, estainatu zenetik, zinemaldian igaro zenetik, Goya sarietan ere arrakastan aritu zenetik, eta gaur ere goraipatu beharrean gara, ze bere momentuan pelikula oso beharrezkoa zela bazirudien, egunerokotasunak erakutsi digu are beharrezkoago dela, duela gutxi gertatuta Burrianako udaleko kultura zinegotziari leporatu diotela, liburutegirako Barbie eta 20.000 erle espezie filmak erosi ez izana. Eta konpromis alderdi politikoak, alako leporatzea egin dio Vox alderdiko Jesus Albioli, eta nunbait udalak baieztatu zien kultura zinegoziak esan zuela ezin zirela erosi, Barbik emakumearen ahalduntzea bultzatzen duelako, eta 20.000 especies de abejas edo 20.000 erle espeziek transexualitatearen gaia jorratzen duelako. Eta horregatik ezin zirela liburutegira eraman. Eta Voxek azaldu duenez, kulturako zinegotziak espediente administratibo ez publiko batean oinarrituta hartu zuen erabakia, eta beraz informazioa argitaratu izana, sekretuak ezagutaraztearen delitua izan liteke. Hori dela eta konpromis alderdiari informazioa filtratu dion funtzionarioari espediente irikitzeko eskatu dutela, gaineratu dute. Beraz, ez zara transfoboa bakarrik, ez zara machista bakarrik, gainera onartu beharrean ari zara, salaketan, duela egon gutxi jakin genuen, onintzen beita eta beste 3 bizilagun ere salatu zituztela erasotzaile sexual bat salatzeagatik, horrelakoak dira paradoxak eta hau ere gertatzen ari da. Kultura zinegotziak baieztatu omen du Burrianan, filmak ez zirela erosi LGTBI eta genero ideologia nabarmena dutelako. Hori esan dute. Espainiar estatua, 2024 urtean. Mamá, ¿por qué soy así? Así como, cariño. Si Dios nos ha hecho perfecto. Eta Radio Castellora bidaitako har batean, Esti Urresolak erantzuna eman dio guzti honi, eta esan du oinarrian ez duela sustean harrapatzen. Orain arte erakusten ari diren eskuin eta ultraeskuindar alderdien egoera xenofobo eta transfobo horrekin erabate logiko eta koherente ikusten duela, erabat kontra daudela alderdi hauek LGTBIQ+ mugimenduak edo komunitateak lortu dituen pausoekin, eta pentsa violentzia matxista ukatzen duen alderdi batek edo alderdi bik kasu honetan, nola ez dute joko horrelako pelikula baten kontra. Eta esaten du Esti Urresolak bere pelikula horixe dela, justu kontrakoa. Anistasunari kantu bat, diversitateari, elkar bizitzari, askatasunari, errespetuari, eta hori Voxen diskursoaren kontrako erraminta bat besterik ez dela. Hor badago arro egoteko puntu bat, zuri ez zaizu gustatu, noski ez zaizula gustatuko. Eta arrotasunez bizi dut hau. Zuk duzun pentsakera itxi, zaharkitu, hautsiez betetako horrek nola gozatuko du nere filma? Noski ez ez. Alaxe amaitu du, prentsa oharra Esti Urresolak. Nere pelikulak hitz egiten duain zuzen ere, entzuteaz, ulertzeko eta hurbiltzeko, eta gehiago ezagutzeko, eta horrela desberdina den horri beldurra galtzeko. Ameskeria litzateke zinegotzioni eskatzea pelikula ikusazan. Laguna naiz. Nien datormine batera. Lagundu nahi dizuet bestek. Pelikula zoragarria da, eta gainera Lourdes Iriondo oso gurera ekarri du indarra hondiz. Pentsatzen ari nintzen, ala ere zepena, ze diskurtsoa, Voxen diskurtsoa, eskuin muturraren diskurtsoa geroz eta edatuago dago, geroz eta ez dakit marketing handiagoa dute, eta orduan jendeak barre egiten dugu beraiek esaten dutenarekin, eta badakit egon badagoela jendea esaten duena jajaja por las risas, edo barre egiteko Vox bozkatuko dut. Baina por las risas horrekin gero ordezkaritza dute horrelako alderdiek, eta tira, ordezkaritza dute, harritzen gara, baina gero ordezkaritza horrekin gauzak egiten dira, eta gero horrelako gauzak egiten dituzte, beraz, ez du grazia zipitzik. Ez du grazia zipitzik, eta zuk egiten duzu grazia hori zure privilegioetatik. Noski. Zure privilegio absolutotik. Noski. Zure boto horrek uste duzulako ez dizula eragingo. Baina eragiten du. Eragiten dizu,
ziurrenik, baina batez ere eragiten du beste jende bat zure privilegioa eta laia horretan ez dagoena. Guztiz ados. Egia da, pentsatzen hain ezela, guari garela hemen azaltzen, uste dut gure entzulen artean ez dugula bozkatzen duenik izango, grazia egiteko ere. Hori ezin jakin. Baina lagunak badituzue, konta iezue. Deno daukagu lagun baten laguna, grazioso horietako izan daitekena. Tira, herri askotan, ez dakit, lortzen dituzte bozkak, herri txikienetan ere, lortzen dituzte 2, 3, 4 bozka, beraz, inguruan ditugu. Boxtanteak inguruan daude, beraz, jazta, bota bronka, aserretu beraiekin. Hori da. Bueno, aserre beste batzuk ere badabiltza, ze Greenpeaceek salak eta jarriko du aritz eta gogorra gainera. Horiak, Greenpeaceek ere auzitara eraman duelako Urdaibaiko Guggenheimeko proiektu hori. Urdaibaiko biosfera erreserban eraiki asmo duten museoak, kostalege aurratzen duela uste du erakunde ekologistak, Greenpeaceek alegia, eta aurrez ere salaketa bera aurkeztu dute Guggenheim Urdaibai Stop eta zain dezagun Urdaibai plataformek. Eta, puripurian daukagun gai hau, gai honi bebai, heltzeko moduan gaude, gero eta polemika handiagorekin... Nork nahi du Guggenheim bat muruetan? Nork nahi du? Herritarrek ez dute nahi, ingurukoek ez dute nahi, guk naiz eta bezkaren bizkaitarrak, guk ere ez dugu nahi, Urdaibai babestu egin behar da. Ez dugu horrelako museorik behar, ez dugu nahi, ez dugu horrelako museo batekin amesten, ez dugu horrelako ezer nahi, ez dugu zuen dirua nahi, ez ditugu zuen diruak zuen boltsikoak puztu nahi, ez dugu nahi, guk nahi duguna da babestea, eremu, berdegune hori, mesedez, gurea da, denona da, ez da negozio egiteko leku bat, eta gainera ez dugu Guggenheim bat behar. Ez da beharrezkoa. Izan ere, Lorea Floresek, Greenpeaceko bozeramaileak, esan dugu kostaldearen parte oso txikia geratzen zaigu hain egoera berezian, eta administrazioek eta justiziak guk egiten dugun bezala babestu behar dute. Eta gu guztiz ados gaude, hausnarketa honekin, eta ala izan behar luke, ala izan beharko luke, geratzen den zati hori, eta natura eta malurra defendatzearekin bat gatoz, eta ala izan beharko luke. Aserratu egin nahi. Ulertzen zaitut, penagarria da, ze badaude proiektuak non ideologia talkak egon daitezken. Zuke uste duzu honek ez duela horrela behar, beste hemen behar duelako, eta ideologia neoliberal batetik, edo kontu honetan, ez dago ideologia talkarik, hemen dago, pertsona batzuk konkretuki diru egin nahi dutela proiektu honekin. Hori ez da ideologia. Hori da ikarrezko muturra eukitzea. Ez baiatu genezake horren inguruan. Horrek ez luke ideologia izan behar bintzat. Ostirala amaitzeko modua dela uste duzu hau? Ez, bagoaz bidaiatzera Angel Kordorekin. Bale. Txambar nizuen, nik guain zer egin behar dut aserre honek. Aritzalku bila badoa, txintxibili. Bale. Eta datorren astera arte. Ondo? Eta gu hemen geratuko gara Angel Kuerdorekin, mundutik barrena, festaz festa. Ados. Entzuleok, zaudete hor. Bai, goiuri indartxu sartu dira trompetoiek, Ez darago festa, ez dakit, festarago, lotarako jarri da niri. Ez dakit, kafeina gehiagi agian. Bai. Ez gauza asko ezagutu munduan, bada zertxo baita hartu nahi dut kontuan, ez dakit nola esplika... Ez dakit kafeina beharko dugun, baina behintzat aldartea baiz, Angel Kuerdo iritsi da gurera, eta gaurko bidaia ez da Serengetira, gaurko bidaia ez dakit zein latitudetara, gaurko bidaia, barne bidai edo behintzat gertuko bidai bada, edo ez. Zeinek esan dizu. Agian ez. Serengetin ere, herriko festak ingo dituz, Baita ere. Agian... Kaso honetan gainera. Eguerdion, Angel.
beti ibiltzen naiz, ezta, modu desberdinak bidaiatzeko, aukera desberdinak eta bar, eta, nik hasi nahi nuen saio berri bat, ezta, aitzaki desberdinak. Eta ze hobeto, gauden garaian, maiatza, maiera hontan, edo zein herritan, baten ez badima bestean badago, festaren bat, netzako bada aitzaki oso polit bat, bidaiatzerako orduan, edo zein garaitan eta edo zein tokitara joan ordez, zergatik ez aukeratu, bere momenturik ederrena, agian ospakizun garai polit bat, eta joatekoa bere festa garaietan. Eta hasi naiz zerrenda egiten, eta ezin amaitu. Eta udarak ez du ematen. Ez udarak eta ez urte oso. Ez dakit gaurkoarekin bukatuko dugu, baina nik behintzat gaurkoan aipatuko ditut batzuk niretzat benetan... Ados, bi kolpetan egin ditzakegu, bai. Ez da bat ere txarra hau, Aitzaki harra. Eta nola egingo dugu bidaia, Angel? Modu askotara egin daitekeak, aso? Hasiko gara, kontinentez kontinenten netzako deigarrienak izan daitezkenak nahipatuz, ja mundu mailan. Ez eta gero egingo dugu, nik hortxe zintzilik, dudan aukera bat, beti egitekotan, eta oraindik egin ez dudana, eta oso gertukoa izan daitekena edo duguna, ez da? Ordu, niretzako, mentan festa magiko momentu eder, eta ekainan ospatzen dana, ekainan sartzar gaudelako, izango litzateke gure San Juanak, izango litzatekena, baina Perun. Kuzko hirian, benetan ikusgarria, azkenen inkek, beraientzako jainkoa zuten eguzkia, eta orduntxa ospatzen da, guretzako izango litzakena udako solstizioa, beraientzako neguko solstizioa. Eta orduan ospatzen da Inti Raimi festa ikusgarria. Nik ikusen izan duan ederrenetako bat, eta nun, eta hiri ezin ederrago dain Kuzko horretan, ez da? Orduan, egin nahi duenantzako Perura joan, ekaina maieran aukera duenarentzako bertara joatekoa, benetan jarri dezala bere egutegi eta bere aukeren artean Inti Raimira joan arizatea. Noski, badu nolabait, gaur aipatu dituguna festa guztia bai, badute alderdi ezkor bat. Noski, benetan ikusgarriak dira, eta garai hortan, bertan, lotoki bat eta topatzea kosta egiten da. Orduan, garaiz prestatu beharreko bidaiak dira. Edo, bestela, bertara joan, eta izu. Festak urtero egiten dira, ez? Urtean behin, antolatu dezakezu, zaitezke antolatzen aurten, datorren urteko festetara. Eta orduan, Inti Raimia, nolabait hasten da, San Juan egunaren bezperan. Antxe Kuzkoko gauan, egiten dute desfile izugarri bat, nolabait irudikatzen duena, garai bateko Inken imperioa murgilduko bazina bezala, ezta? Kuzkoko plazan egiten dute, plaza oso ederra, eta ondoren urrengo egunean, gure San Juan egunean, izaten da Inti Raimi festa hundia, bertan oiantun zuio, eremu inkaremu zaharrean egiten dutena. Benetan, norbaitek esan dudana, ez da? Aukera baldin badu, programatu ezala noizbait bere bizitzan, Perura joatea, eta posible baldin bada, ekaina maiera hortan. Orduan, bertako neguko solstizio hortan, eta inka erregeak edo eskatzen dio eguzkeri, gogoratu behar dugu, ego hemisferioan gaudela, berriro ere, ego hemisferioan eguzkia urrunen dagoen momentua da, bertako negua, benetan berriro jainko eguzkia itzuli dadila. Itzudia beraien gana. Orduan, benetan ederra, inken kulturan barneratzeko, aukera, ezin hobea. Harrapazak inigo, zupentsatzen zenun, Santa Cruzak, San Plaioak eta San Ferminak aibatu behar zio. Bai, eta gaina hor dualidadea, ez? San Ferminak iruñan ole sakan, Santa Cruzak andoainen ole azpin, Oietara iritsiko da amaiera kortan. Gertu kortara, bai? Bigarrena, kontinentez aldatuko dugu eta pasako gara Afrikara. Afrikan noski, makina festa ikusi daitezke, baina netzako ikusgarrienetako bat, ospatzen da Swazilandia herrialde txiki hortan. Da, kainabiraren festa edo la fiesta del junco izena du, eta erregea, bertako... Barkatu, Angelo, nagoarrituta, nire gaitasunarekin Santa Cruzak eta Santikutzak andoain dalegazpi bota etola irukoa. Eta ala dira. Eta nire buruarekin harrituta nengoen. Hau esan da, goazen berriro urrunera.
Azken ordukoa zen, Inigok asmatu du. Flipatuta ze, atera zait, hola, umetan ikasi dezun gauzeiak bezala, ez da gizula non dauden, baina hor dauden, baina hau ez dut umetan ikasi, garbi da. Baina, bueno, guazen suatziran dira. Eta eski Wikipedia dukeun gara eguntan, ez da, ondo txertatzeko abertzein dan zeinekoa. Sango nuke. Bueno, erregeak aukeratu behar du bere urrengo emaztea. Bai? Eta urtero bat aukeratzen du. Baina ez da dibortziatzen, da urtero bat? Ez urtero bat, beste bat, bere famili sendira, gehituko duena, ez da? Eta orduan egiten da sekulako ospakizuna, nun emakumeak, gazteak, juten diran, beraien edertasuna hundiena erakutsiz, beraien titiak eta erakutsiz eta ikusteko bida, ze emakume puskana izen ni, eta juten dira, bertara, egiten dute beraien dantza, bakoitza saiatzen da ahal duen dantzarik ederrena egiten, eta urtero erregak emakume bat aukeratzen du, eta bere dintzako da, aterako naiz nire, egoera untatikan erregaren emaztera izatea pasako naiz, ezta? Eta orduan da oso festa ikusgarria, bertan bakoitza bere dantza tradizionalak ikusteaz gain, janskera, bizitza, benetan ospakizun ezin hobea, Afrika beltzeko, kulturan barneratzeko, bai? Orduan, aukera duenak ere, hau, garaiaren arabera aldatu egiten da dataz, orduan, oberena, Wikipedian edo interneten sartza, eta bilatzen noiz izango den urrengo, Suazilandiako, kainaberaren festa edo la fiesta del junco hori. Bueno, kontinentez berriro aldatuz, orain gondan pasako gea Asiara, eta Asian, netzako, dagoen kultura niztasunagatikan, gehienak bertan pilatu zaizkit, ez da, denak ikusgarriak, netzako bat, ziaro desberdina dalako izango litzateke, eta hau, udaran ospatzen da, uztaian, gehienak, nagusiena Ulan Batorren bertan, hau da, jungo gineke Asiara, Mongoliara, eta ospatzen da Nadan festivala. Nadan festivala, Mongoliak, klima oso gorra du, beraz, dauzka oso negu, komplikatuak, bidaiatzea zaila egiten dan, beraz, beraien loraldia izaten da udaran. Eta udaran festa nagusiena ospatzen da lehenengoan, importantera garrantzitsuna, hiriburuan bertan, Ulan Batorren bertan. Jungo gineke ez da, historian atzera egingo genuke, eta kokatuko gineke praktikamente Gengis Khanen garaietan. Eta Nadan festival hortan ospatzen direna da, Gengis Khanek txertatu zitun, bertako garai hartako, proba nagusienak. Arku jaurtiketa, taba jokua, garai hartakoak, borrokalariak, eta batez ere zaldi lasterketak. Olimpiar jokoak izango lirateke. Beraien olimpiar jokoak, eta hortzen nazten dira noski musika, alkohola noski barra, dantzak, eta benetan oso polita. Gero, festa hauek ez da juten dira nolabait, herri desberdin arabera nolabait zabaltzen, nagusien aipatu dugu zan, Ulan Batorren bertan da, uztaien hasieran, eta ondoren, uztaia abuztuan, herri desberdinetan ikuko nizuzke, Nadan txikiagoak, netzako beste bat oso ederra dana da Jarjonin bertan, egiten dutena, nola baiteko Nadan festaren urrengo festa nagusia, eta bertan egiten dituzte, lastarketa benetan oso potentia. Orduan, nola gerturatzen dan jendea, beraien zaldiekin, nola berehala ez da, barderatzu izten festako giro hortan, oso kontuan hartu beharreko ohar txiki bat, ez da, oso alkoholzaleak dira. Eta ez dira, txikituan ibiltzen, batez ere bozkarekin eta bar, berehala, esango zuen, venga, zu gurekin, eta, kontu zibili, ez saiatu inoiz mongoliar baten kontra, alkohol edo bozka, apostu bat egiten, seguru galdu ingo zuen. Eta are gutxiago beraien alkoholarekin ari bazara.
bai bozkarekin, azkenen bozkarekin ospatzen gehienak, gero badute ez da, esne fermentatuarekin egindako beste alkohol berezi batzuk, guston arabera, edangarriagoak ala ez, baino batez ere bozkarekin harrapatzen duten kaskarrak izaten die sekulagok. Hemen, azkenean gauza batzuk ez dira aldatzen, herriko festetan alkoholaren kontsumoaren gehiegikeria ematen dela, hau bai Tolosako inauterietan, zein Iruñeko Sanferminetan edo Nadam jaialdian. Baina nik uste horren nivelak egoten dira, eta nik inoiz ikusi hauek bezain besteko gaitasuna eta alkola edateko potentzia duten nik. Bueno, ea norbait animatu bertzaigun, esanez, baietz nik beraiek baino gehiago aguantatu, kontuz jendearekin. Euskaldun apostu biteko oitxura jarraituz, ezta? Alaren niri, atentzio eman dit koloreak, zenbat kolore jantzi tradizionalen koloreak, jarri ditugu hemen irudi batzuk, ikusleek ikusi dituzte, ze politia den hori ere ikustea, ez? Jai bakoitzak baduela bere estetika, bere kolorea, bere ikonografia eta hemen hainbeste kolore, oso interesante. Orain arte ipatu dituan hiru horiek bentan dira denboren makinan atzera egitea, bai? Inken garai bateko Afrika beltzeko, bertako jefeak edo erreak agintzezueneko Afrika beltzeko, ospakizun mota horietara, eta hoxe, ez da, Mongoliako nada montara. Zoragarria. Bueno, pausa musikala nahi egin. Bai, mongoliarola musika honekin. Trantzean bezala, ez? Edandako alkohol guzti horiekola baretzeko, ezta? Buelta emateko. Buelta emateko alkolari edo zuk bueltak emateko zure buruak zorabiatuta bueltak eman ditzan, zakita. Bueno, orain pasako naiz, hasien jarraituko dugu, noski, urrengo festa eta zuk aipatu duzu ez da, alkola eta festak, munduan dagoen ospakizunik haundinak ez dauka alkolarekin zerikusirik. Indian ospatzen da, izena du Kummela, bai, da munduan egiten den festarik haundiena, nik ez dut Kummela haundia parte hartzeko aukerarik izan, nik Kummela txikiak, eta hau ospatzen da Allahabad izeneko hirian, bai, Ganges eta Yamuna ibai elkartzen diran puntuan, elkarketa sakatua deitzen diote, eta ni egon itzenean, dagoeneko iruditu zen jende asko zegoela bertan, ez nuke imaginatu ere egingo, 13 urtez behin ospatzen den Kummela hundian, ez zertan bihurtu daiteken ura. Sarritan, komunikabietan eta entzun izan du da, ospakizun horiek ere, sarreski txiki baten ere bihurtu izan dutela azkenen, egiten jende topaketaren gatikan, milioika pertsona elkartzen dira bertan. Nik duela hilabete, jaso nuen gonbidapena, Kummela edo zein nola oskatu behar den, 2025-gora joateko. Aizu ez galdu aukera hori. Eta oraintxe ari zinenean Angele hauetaz izketan, idatzi diot, galdetuz lagun honi, aizu nola zen festaren izena, zeitzen Kummela ateratzen, eta enekien zuk bazenek arren zerrendan, eta segituan erantzun dit, bializkite hemen argazki batzuk, eta gonbidapena berretsi dit, eta oraintxe ere nintzen gogoratzen, 2025-ean izango, ez da, Angel? 2025-ean, urtero ospatzen da Kummela. Hori da, baina 2025-ean dagoela hundia. Kummela, hundia, 13 urtez behinekoa, 2025-ean, tokatzen da, bai. Enekin, benetan, aukera duenak, ez ezala galdu, kontu zibili behar duri, esaten dut, ez da, milioika pertsona elkartzen dira bertan, eta, urtero egoten da, horrelako topaketaren batean, ez da, egondan, ez da, jende abalantxaren gatikan hildako, desente, ez da, izugarria da, bertan ospatzen den, eta topatzen den jende kopurua. UNESCOk dio, UNESCOren zerrendan dago, ondare inmaterialaren zerrendan. Eraz... Irudi batzuk eta ikusten ari nintzen, eta ez da bakarrik jendetza da,
kolorea, ez? Jantzitegiola gorri, urre kolore nasketa hortan, okre eta gorri eta... Bai, eta bertan egiten den saduen desfilea, da ikusgarria benetan, hau ja ez da denboraren makinan bidaiatzea, hau da, nun nago ni, hau da, bendan hau ni ikusten ari naiz, hau da, hau erreala da, bai? Benetan oso ospakizun, bai, ikusgarria, ez dakite nola definitu, dalako atmosfera, jendea nola bizti duen, bai, milioika pertsona horiek, nik pirauatik ikusteko aukera izan nuen, ez da, Ganges Ibaieko jetxera egin nuenean, eta benetan jendeak nola bizti duen, Ganges Ibaieko harreman. Ganges pirauan jeizen harrapatu zenun kunbemela? Ez, nik ikusi nuen, pasan nintzen bertatik, etzan kunmela ospakizuna, bai, baina nik dagoeneko momentu, ez dakit, arrunt hortan, alako jendetza balin bat zegoen bertan, esaten dut, ez nuk imaginatuko nolako izango litzateken 2008 ospatuko denok. Mardu benetan, nik telebistan da bideonen baten ikusi izan duet, eta gizet, harrigarria, benetan, bai? Munduan, jende topaketa gehien sortarazten duen ospakizuna. Eromena da, ni ikusten ari nahi zen irudi batzuk, eta hemen 1 milioi pertsona aipatzen dira, joaten dira bekatuak garbitzera, uretara. Bai, alako festa espirituala da. Bizitzan behin, bizitzeko modukoa izan daitekeela, hala ere niri aitortu behar dizuet, horren besteko jende pilaketak, pixka bat, irudiak ikustearekin soilik urduri jartzen hauela. Mira, nik ipatuko dizut urrengoa gertu ospatzen dan bat, da, Sri Lankan, bi aukera ditugu, ez da, bere momentu ederrean ikusteko. Kandi, ez da hiribura, Kolombo da hiribura, baina bai da, ez dakit, hiriburu espirituala, ez da, Kandi. Eta beste da, netzako aukera duena nintzat, gomentuko nioke, beste hiriburu espirituala da, baita ere turistiko ere bai, Kandi, jutea Kataragamara. Bai? Benetan asko zerrikoiagoa eta bar. Benetan, Kataragamako ospakizuna ospatzen dan hontan, bada peraera da, bai? Egiten dituzten elefanten desfileak eta bar, bai? Etzenuk imaginatuko, konpara ezina da noski kunmelarekin, eta alata guz ere, milaka pertsona momenturen batean ze agobio sentipena somatzen dan, ez da, arrisku momentuak ere bai, ez da, alako jendetzaren gatik, jende guztiak momentu hori bizitara joan nahi du, bai, zenbait pertsonak, ez da, erromesaldi izugarriak egin dituzte bertara iristeko, 100 kilometro hankutsik, eta bada momentu bat oso berezia dana, zenbaitzuk hankutsik egin duten horiek, amaiera maen diote bere erromes bide horrei, zuaren gainean, bintzat, brasen gainean ibiliz. Bai? Eta momentu hori, ospatzen da momentu hori, jendea, erromes guzti horiek zuaren gainean eta brasa horien gainean pasatzen diren, benetan da, magikoa, ez da, musika, elefanteak, benetan, konpara ezina kunmelarekin, baino han ere, nola bizi duten, Sri Lankan, ospakizuna, ez da, benetako ere, batez ere elefanten desfilea. Hori samarlizun, ikusten ari gara hemen argazki bat, elefanten desfilea ez, elefanten jantziak aipatu nahi dituzke. Desfiletan nola duen jantzita. Ze soineko moduko ikusten ari garena da urdina, brodatuak dauzka, elefante baten gainean jarrita jantzita, soineko eder bat elefante batentzat egina eta ikusgarriak dira. Eta horrela, elefanteak bata bezen atzetikan sekulako desfilea, eta gero, egunean zer ere, bertan, janari, dantza, familia osoa juten dira bertara, eta antxe gelitzen dira, aste betez, beraien, sekulako akampada bat, ospakizunak gertuti bizitzeko. Netzako ere, benetan momentu magikoa. Eta, niko, ez dakit, auskete zerrenda izugarri ez da, agian beste batera kutziko nituzke batzuk, baina netzako berriro Afrikara bueltatuz, nik gertutik bizizan dudan, agian ospakizunik, benetan impactanteena, da, Etiopian, bai? Zoritxarrez, ez da, aste hontako, komunikabetan, entzun da, ez da, Omo ibaian da, Hammer tribuarekin, Hammer tribuarekin zegoela, ez da, Txiletar, telebista programa bat egiten, baina, gidari moduan, Espainiar bat zegoen, bereitako, Espainiar hau eta bar, tirokatuak izan dira, erail dituzte,
zonalde berezia da, bertan, oso baiara, txiki batean, ez da, Omo ibaiaren baiara hortan, topatu daitezken kulturaniztasuna da izugarria, benetan da kultur museo bat, topatu genezake oso distantzia motzean, Hammer tribua da hauetako bat, eta Hammer tribuak egiten duen ospakizuna da, ume izatetik nolabait heldu izaterako festa, ez da, zezenaren gaineko saltoaren festa, salto del toro. Guk ikusteko aukera izan genuen, honek bai ez daukala data finkorik, ez da, tribu desberdinak, garai desberdinetan egiten dituzte, beraien nerabeen arabera, eta, hemen bai dago alkohola tartean, egiten dute, alkohol bat bertan egiten dutena, jendea mozkortu egiten da, eta ze modu sutsuan bizi duten, nola egiten duten dantza, zezenaren inguruan, zarata, musika, hautsa altxatzen, nola saltatutzen duten zezenaren gainean, edo zezenen gainean, benetan, deskiba ezina, ez da? Egizan, zu ere, gonbitzen zaituzte, ez da, bereikin dantza egitera, sartzea, erditantze egoera hortan, magikoa benetan. Orduan, hor badira ipatu ditugu, ez da, kontinente desberdinetan, ez dakit, goi mailako, ospakizun benetan bereziak, xelebreak, nun, aukera duenak, ez da nola bere, zoratzilandera juneiko nuke, noiz, ezu, posible badin baduzu, aukera balin baduzu zure joateko, denbora tarte hori aukeratzekoa, jun momentu hortan. Nik egia esan, goizean, goiurik esan didanean, Angelen gaia gaur eta festarik festa, hola esan dit. Eta hainbeste gauzekin ibiltzen gara, eta festarik festa bidea etzen, ke guai, iruditu zaitu oso plan polita, hori, Santa Cruzak edo... Nik pentsatzen, gainera indezak ez du, ez? Agian beste bat presta dezakegu, ez? Oraindik nazioartetik bidaian urrengo golpe bat egingo dugu Angel, gero bat presta genezake, ez dakit. Zaldu ondon festak izango dira, eta hor bazabiltzazu furgonetarekin, eta goizean aizkorrira joan zara, eta arratsaldean ez da gizartan ibili zaran, eta Euskal Herrian horrelako erdi natura kirol festa planak ere oso ondo josi daitezke. Hoxe neuken ere zerrendarako amaierarako. Nolabait, berriro, aipatu ditugu nik ez da, nolabait, kontinente desbenetako ospakizun bereziak, baina nik oraindik ere egiteko daukadana, eta benetan gustatuko litzaidakena, gure Euskal Herriko kostalde hortan, uda osoan zehar ez da, batean ez balin bada bestean, bada festarik, pirauan egitekoa. Pentsatu izan duen nik, Hasi ondarri bitikan, eta poliki, ondartzaz, eta ondartzatan lo egin, ez? Beti festa garaitan, malgutasun gehiagorekin jokatzen dute, ez da? Eta, bertan, piraua ondoko surf klubean edo utzi zeuden alako, aprobetxatu, festarik festa, eta ondartzaz, ondartza Euskal Kostalde egitekoa. Hor pena izango da, festak ez direla geografikoki ordenean joango akaso, ez? Festaz festa ere joateko ere, euki behar da, honi bintzat ja momentu ontan ez daukete aguante hori, orduan, noiz ben kapita, gaur festarik ez dago. Iuntza ikusiko dugu. Hori ere eskertzeko. Hori horrela bada, nik ere. Eta hemendik bi egunetara iritsiko nez. Naita, berriro festa gongo da, beste momenturen batean. Horrela bai. Aguante auki beharra dago, egunez egun, pirauan ibili eta gaina festan ibiltzeko gauean. Esnatzen zara eta goizean, ez? 3 egun jarraian festa egin ondoren eta esaten diozu zure buruari. Zen necesidade. Baina gero, biharamunean, buelta eman eta berriz ere bazabiltza. Bainutxo bat hartu itxasuan, edenga, aurrera. Angel Cuerdo ederra, egingo dugu bigarren kolpea, gehiegi luzatu gabe, bigarren batean. Hau izan da nolabait goi mailako horien, ikusgarriak direnak, baino erdi mailan eta goi mailatik gertu ere, badira besta merezi dutenak. Jarraituko dugu izketan, Angel Cuerdo bezarkada bat eman etxekoei eta jarraitu urrengoan ere, gurera bidaitxoak ekartzen. Eta guentzule bagoaz BM Haluren Haile Rotzonekin, bagoaz zuek agurtzera, Etiopia giroan geratu nahiz azken musikarekin. Goiuri ezeiza arandia. Aztu egin zaizu iaian ere bigarren abizenak. Ez, bakizu zer egin zen pentsatzen? Zer? Bihar arte esan behar nizula. Eta ostirala dugula, eta agur. Bihar enauzu ikusiko.
Astelenera arte. Astelenera arte. Entzuleo, kondo pasa asteburua, txintxibili gutxi gastatu, bueltak amari, eta nahi duzuenean hementsi izango gara. Astelenean goizio gamarrak eta bostean, orain informazioaren txanda hementxe naiz irratian. Zaindu asko, aio, aio, aio! የሰጠውን እውቀት የጥበብ መክፈቻ ምርጫው የግሉ ነው ክፉ ደጉን ምርጫ እንደሚያውቁም ብናቅ እውነት የለም እንዴ ጎበዝ አንሳሳት እናስብ አንዳንዴ በየመሃሉ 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 እናስብ አንዳንዴ Keep calm and bigarren kafea.